Oñatiko euskaltegiak irteera bat antolatu dau Olateko indarretxera eta Urresolako errota hontara. Bueno, hemen gauz Roberto Altuna euskaltegiko kidiekin. Bueno, Roberto, ez dakit, ze helburukin egiten dira olako irteerak? Bueno, helburua baino gehiago. A ber, helburua da, hau da, gelatik urtetia. Eta gelatik urtetia eta kanpoan gure gizartea, gure ingurune ezaugetia bat. Ingurune hortan ze jente bizitan eta zelako jentea dan, zer dakun, hizkuntza ere bizi. Eta gure, ez dakit, gure aurretik datorren dadakun guzti hori horren berri behi izan, ze jente gehienak ez daki, hau dauen ipez. Hau dauen ipez da, hori guztia hori. Eta gero, ikusten duzu, komunikazioa, hartu emanak, lekuak ezautu eta horri guztietarako. Sarri egiten dituzu olako irteerak? Ez zarri ez, begira, guk urtean egiten dugu hiru ekintza, eta negu partian egiten dugu barruko ekintzak, barruan egiten dira, 3 hilabetean behin egiten dugu barruan, batean hitzalditza dela, edo igual egiten dugu bate-matekarri eta igual janari berezi prestatu olako zeo zer, baina barruan egiten dugu, baina on pentsa dugu, garai hontan, maiatzian, azkenengo 3 hilabetean, egokisa zala kanpo urteteko. Eta noa fango zer egingo olakon bat, bueno, pentsako, zu Olate hor dako, herrixan ez da oso ezaguna, hemen dako errotia eta hemen dako uratzak, eta horrep ez dira oso ezagunak, eta horri danak, erakutzi eta ezautu inbiar ditugu, eta horregatik etorri gara. Bueno, Peio, laur azalduta, zein izango litzake Olateko indarretxe honen funtzionamendua? Bueno, funtzionamendua esate batea Oñatiko energia etxetarako sortzea. Batzutan sortuko Oñatiko biztanliantzako nahikoa eta beste batzutan ez gara ilauko udapartien urik ez dauelako eta orduan distribudoriak ipiako dau beste leku batzutatuk erosi. Gutxi gora beranik uste dut hori egiten dula. Hemen esan duztazu lau langile zaila, ez dakit zein izan den zuen lana? Gure lana batez be asko izaten da kanpoko lanak, ura bildu, ura batu eta ura ekartea ona, gero produziteko koizpeko energia huiteko. Turbinetan sartzeko eta energia sortzeko. Aipatu zu hemen ura izango ala borrate oinarrizko osagaixa. Aurtengo moko neguetan holago euritxuak izan da ez dakit eragiten dauen horrek zuen lanian? Asko. Guri komenetxako batez be ura poliki etortea, baina batzutan tronbak eta ondo etorten dira bastarrak eta garbiketako, baina eta gero lurra enpapaiten danian eta guri komene izaten txako poliki itea, azkenian hemen ur askorik bestu bihar. Zate batea banik ez dakit, errekan pasaiten danian 4 kubiko segunduko, osea 4.000 litro segundoko, gu euneko gabitzemen. Orduan hortik gora doianean gu hori dan ez du aprobetxaiten. Bueno, Gorka, zu zeu, zenba denpora zoiaz euskara ikasten? Hemen Oñatin 6 urte daramate bizitzen, eta euskara ikasten orain dela, euskaltegiko, Oñatiko euskaltegian 3 urte. Ni gaztizkoa naiz eta han ikasi nuen euskara, baina A ereduan edo A modeluan, eta honekin oso gutxi. Eta orduan animatu nintzen euskara ikastea, eta gure hizkuntza da, eta horre. Poliki zoia zeube aurrera, ikusten da, samurtasuna irabazten zoia zela. Moldatzen naiz, poliki, ez da kod mailarik ondo hitz egiteko, baina gero eta gehiago ulertzen dut, gainera hemengo euskara berezia da, oso polita, Oñatiko euskalkia oso polita da, baina kanpoko naiz eta niretzat ez da erraza. Baina, posik nao eta ikasten, hori da kontua.
Bueno, Mari Jose, zu zer dela eta zabitze euskaltegixan? Zenba denpora zoiaz ja euskaltegixan? Ba, zin naiz aurten, bueno, fanzan urtean, urrian, hasi nintzen, eta oso pozik nauzatik erreztasun handia hartu dut, eta oso gustora oso pozik nau, Zer dela eta zezine zu euskara ikasten? Aber, ni naiz euskalduna, eta nire itama betik iten eben euskera zitxian, gu betik erderaz, eta eskolan be erderaz egin du betik, eta galdu nintzen asko. Eta pena handixa eukiten eben, hartu neben, zati ni bien ba hori, itxegitea lasai eta erreztasunagatik eta horregatik hasi nintzen. Eza hori biot, oso ondo ikastia. Ba, ikusten da basoia zela, aurrera, poliki-poliki. Aurrera, hartu dut facilitatea eta bueno, eta lasaitasuna be bai, oso gustora nau. Bueno, Jose Luis, hemen kontau ibilza, baserri honek, errota honek bako behiz toixi, ez da? Ondixa, gono, iztoixi, ondixa. Danak ez kontau, asko kontau, baina danak ez kontau. Importantiena bai, garai baten bainoetxe moduan funtziona bebela, ez da? Torrezago, bainoetxe moduan hau ikustea, eta bueno, onena kontau du bastante neudakiten egin, bastante kontau du, tentzen. Eta garai baten bainoetxe zezan hau, kontau apur bat, zela funtziona egin eben. Zaten dut, nik bainoetxe ezautu dut hau. Eta, eleño 70 arte, segiu du bainoek emoten, segiu zen. Noiztik, gutxora bera? Hoiz ezin zuten, noizdik nik ez dakit, baina nik ezautu dut, nik jaixo nintzanetik, olenaotik, baina bainoetxe, Osea, bainoek emote ziren. Eta gero, ze pasau zen? Azidentia esan dut, azidentia familixek erdixe hil zan, eta ama zan hau eruetenena eta aikia parte, eta ama fan zan, da, esan zut urte hartan be, bastante gente etorri zan, preguntekia, emongo ziki, bainoak emongo ziki, batzuk etorri ziren, ze pasau zen jakenien, besta batzuk eskakenien. Ez hemen auto pasau da, eta ni fabrikan hau arrebia bebai zaharrena, eta guk edia zindu emon bainuik. Eta hau orduan txakatu zen, kitxo, itzungita gatu zen, bai. Baina gaur egun be, ondiok bainoetxean arrastuak ikusten dira, ez da? Ondiok uratxak eta hemen ikusten dira. Bai, uratza eta arrebia inoiz baina guin ja, arrebia, honen larrean, Andria, bai. Eta gure izan ezkeo, enbe urata behotu, eta baino hartu lege horre, bai. Nundi noa atorri uratza hemendik, kontau, ez da, zela sortzen da? Deposituan egoka, ba, antxe sortzen da hori urui. Eta gero hau zetxun be badao, arrasto bat beste badauz, baina ez, ni beti ez dut. Eta handi dago hartutu ura honutz. Mendik aldeko depositiota, handi hartu zen. Eta ez dakit, ze mesede egiten dauen gixakitzen zat uratzan. Eran inbida, baina hau inbida, zer... Aber, danea izan da, batzuk nire ama zapatutan fatezan errekau egitea. Eta aztu egin orduan, ez egon kotxe egite iztoizek, aztu egin. Eta familia batzuk eukuz zituen, garrajoia 8 litrokura marreko bete, aztuen hartu, eta familia horrein mutea. Torrek izaten goizien baruik hartzen dagoela. Granuekatik, ero esema asuntuakatek neupe inoi bato batzu egin ustet, esemiek eta granuek eta zeak olako gauzien dako, eta hori. Geixen, nik entzunten noten ez geixen, erreuma kontua, erreumia. Erreumia, gau, urberua ona da, eta egiten dau bigundu, bezala eta geho, ura nolako noi zen, uratza nola dan, ura da, hori berezisa, tenken, leku askotan ez da neoten, eta, bueno, gure niko hoxe zeutu bai. Uratzetan bainauta bakarrik ez, erandabe gorputzen dago hainbat onura dakartzala esan dozku Jose Luisek. Beraz, guk be proba ingu aberse mozku dauen eta berre zerbaiteako balixo dozkun.